Peio Otxandianok arrasaten egin zuen atzo iluntzean EH Bilduren lehendakari gai moduan Debagoieneko lehen agerraldia. Ondo ezagutzen duen herria, ikasle garaiak eta atarteko bertan bizi izan zelako 6 urtez. Goraino bete zen EH Bilgunean askotariko gaiak izan zituen izpide, besteak beste, egungo testu inguru politikoa, aurten egingo diren Eusko Legebiltzarrerako hauteskundeak eta horietatik irten daitezken emaitzen eraginak. Hauteskundeak izpide hartuta Otxandianok dio badabiltzala zerrendak osatzen eta programak prestatzen eta zentzu horretan erregenerazio politiko baten beharra dagoela, arazo asko pilatu direla eta askotariko alorretan aldaketak datozela, azpimarratzen du. Horien aurrean, bestera bateko konponbideak behar direla dio. Gehiengo batzuk badaude herri honetan, aurrerakoiak, abertzaleak, euskaltzaleak, eta horiek aktibatu egin behar dira, eta horrek eskatzen du beste erabateko politika gintza, beste erabateko aliantza eredu bat, eta beste erabateko lidergo eredu bat. Hain ikustu dut, garai hori badatorrela, ziklo aldaketa bat gertatzen ari dela, eta hauteskunde hauetan ziklo aldaketa hori azkartu egingo da. Ikusiko dugu noraino, ez? Baina azkartuko dela, nik uste dut ez dagoela zalantza. Horan, hori da guk pixkat hori da bilatzen dugun hauteskunde hauetan. Hala, EH Bilduk hauteskundeak irabazteko ambizio eta bokazioa duela gaineratzen du. Argi dagoena da, inoiz ez bezala nahiko erreala dela, ba, EJ eta EH Bildun arteko leia, ez? Leia elektorala eta, bueno, hauteskundetan nor gehituko lehen eta nor bigarren. Hori, ba, erreala da, hori orain arte igual, ba, etzen hain erreala eta gaur egun, ba, inoiz baino errealagoa. Eta badago percepzio bat edatuta gizartean, bueno, posible dela edo zen gauza. Eta posible dela EH Bilduk hauteskundeak ere irabazte. Gua eta latzen gara irabazteko ambizioz, bokazioz, baina hori erretarrek esango dute eta ikusiko dugu biharan munean, ba, zeintzu dire emaitzak, zein den mandatu demokratikoa, eta gizarteak, euskal gizarteak, hiru herri aldagoetan, zein rol ematen digun alderdi bagoitzari. Eusko Jaurlaritzako gidari zerrenda bozkatuena izateren alde agertu da asteon Otxandiano eta horretaz galdetuta eta Nafarroako egoera adibide hartuta, esklusio politikekin bukatu behar dela adierazten du. Baztertu behar dena da, eskuine reakzionarioa daukana, agenda reakzionario bat, agenda feministan, agenda ekologistan, eta baita ere nazioekiko, ez? Eta ari dena planteatzen 2008an, besta beste EH Bilduren ilegalizazio oraindik orain, ez? Ba, behin hori baztertuta, ba, gauza normalizatu egin behar dena, ez daukana zentzuri da, ba, Gipuzkoan gertatu dena. Zerraitik ez da Maialen Iriarte diputatu nagusi, eta zerraitik ez da posible Gipuzkoan adostasun zabaleta iztea askoren artean. Ez? Baita ere Joterekin, baita ere PSRekin, eta zerraitik ez Podemosekin, ez? Baina bukatu behar da esklusio politika honek. Bide lagun politikoen inguruan, norekin baino galdera zertarako eta nola izan behar dela dio EH Bilduren lehendakari gaiak eta hauteskunde kanpainari dagokionez, goi mailako kanpaina bat nahi dutela, emankorrak ez diren liskarretatik aldendu eta datozen lau urteetarako erronkak izpide izango dituena.